Gaur, Naiara Azpilikueta dugu gurekin. Euskal aktorea, Madrigeri bilia, baina orain Nafarroan dabil proiektuak egiten. Beraz, goazen berarekin hitz egitera eta ea zer duen kontatzeko. Ongi etorri, Naiara. Eskerrik asko. Zer moduz? Oso ondo. Ongi, urduri ez. Bueno, ez soberan. Esan didazu zure lehenengo elkarrizketa dela, telebistan horrela bakarrik ez, zure bizitari buruz edo hitz egiten. Bai, hori da. Gainera, gai itegia ez, arte eszenikoen inguruan hitz egiteko, edo hori, aktore bezala aurkezteko. Bai, lehenengo aldiz edo. Eta nola sentitzen zara, nola hartu zenuen gonbidapena? Oso pozik egia esan da, aurten nago pozik, esan adudako aktore sentitzen naiz orain bertan. Ari zarelako horretaz lanean ez, edo lan egiten? Bai, ikasketak amaituta, betikoa ez, nire ustez aktore hori gehien kezkatzen gaituena da lana ez eukitzea edo benetan nahi dugun hori bizi ezin izatea, eta egia esan da urtengoa izaten ari da motibagarria, nire burua horretan garatzen ikusi aldo dalako nola baita. Bale, joango gara orainera, baina guazen pixka bat, lehenengo aurkezpena egitera. Zenila pixka bat ezagutzen zaitut, baina ikuslegoa igual ez. Beraz, aurkeztu zaitezu, nortzaren zu igual arte edo arte eszenikoen mundu honetan. Ni aktorea naiz. Txikitatik aktorea izatea nahi nuen. Gero egia da nerabean nintzenean eta aukeratu behar duzunean batxilergoa edo ikasketak zalantza pilo bat eukin dituela. Pilo bat eta beti lotuta izan, beti egon dira lotuta betikoa ez. Ekonomikoki, inestabilitatea, inguruan ez duzulako horrelako referenterik ez da ere, eta beldurra ematen duelako. Baina betidanik jakin dut, egin nahi nuen. Eta hori, txikitan hasi nintzen antzerkia egiten, gero hori, DBH-en eta batxilergoan ere antzerki eskolan extraeskolar bezala egiten nuen. Gero Gaiarreko Gazteen taldean, edo? Gazteen taldean Angel Zagoezekin, asko ikasi nuela ere, eta oso esperientzia politak izan ditut. Eta gero erabaki nuen ikasketak egitea, Madrilen egin dituen ikasketak, eta gero urte batez Bilbon ere, eta hori ezakit. Eta diez, txikia zinenean, zu Garesen jaio eta ez zinen, ez? Gareseko naiz. Orduan, nola, zehazkenean ez dakit Garesen dagoen talderik, edo nola kultura asko dago hor, edo horretan murgildu ahal izateko, edo? Badago talde bat, Txilindron deitzen dena, horrela deitzen da Garesko aretoa, horren omenez, eta txikitatik ezagutzen nuen, nik ikusten dituen egiten zituzten ikuskizunak, igual ja nerabeago nintzenean egokiagoak zirelako, ezagit, baina bai ikusten nuela, ez? Eta gero, Garesen nire nerabean nintzenean, batik bat inguruan neukana ziren musikariak. Ni egon izan naiz talde batean, Kentzakortik zuena izena, abeslari bezala, abesten ez nekienean, zen rollo rock alternatibo bezala esan dezakeguna. Zenbat urterekin? Sartu nintzen 17 urterekin, lotxa pilo bat ematen zidan, ni batxilergo artistikoan negoelako eta inguruan neukan jendea, kantatzen zekiena, ez? Ondo kantatzen zekiena, eta nik ez. Baina lagun batekin, Unairekin izan nuen farra egun batean. Unai Rikarte? Ez, Unai Aristizabal Gareskoa. Izan nuen kimika pilo bat, orduan esan zidan, etorri taldera probatzera ez dakit zer, eta orduan egon ginen abesten pare bat egun, eta hasi nintzen ez dakit zer, egia esan ez genuen kontzertu pila eman, baina, urte batez edo egon ginen hor gustora egia esan da. Eta nire buruak, probatzen ere, justo Madrila joan baina urte bat lehenago, eta Madrilen ikasi nuen gero
kanto klaseetara apuntatu nintzen, eta musikara ere, lenguaje musikal egitera apuntatu nintzen, gutxi dakit, egia esan da, askoz gehiago jakitea gustatuko litzaidake, baina, hor dago, sakontzeko. Beste proiektu bat edo, ez? Hori da, eta asko gustatzen zait kantatzea, baina orain sentitzen du, igual kantatzen gehiago dakidala, lehen baina hori neukan inguruan, eta egia esan niretzat batxilergo artistikoa eta Garesen lagun horiek eukitzea, izan zen, 17 urteko neska bat bezala herri batekoa ez dakiz zer, ikustea izan daitekela, ez? Egin dezakezula beste gauza batzuk ez direna, igual, tipikoenak edo, sin más, ez da ere gu ez gara oso apurtzaiak, en plan, hola, rock talde bat Euskal Herrian, sin más, baina gustora. Eta batxilero egin zenuen alaitzen? Bai, hori da. Bai, eta godez nien Garesetik alaitzera egunero? Bai, baina ondo, ez dago oso... Hain urrun. Ez, gero konturatzen zara txantreako ekartzen dutela autobusa ordu bat lehenago. Bale. Eta adibidez, ingurukoak, familia edo, nola hartu zuten erabaki hori? Ez zu antzerki munduan edo sartzerena, edo ikesketa horiek egitearena? Nire amak asko lagundu ninduen, pilo bat, eta pila bat eskertzen diot, esan nioenean, batxilergoa amaitzean esan nioenean, nik kazetaritza egin behar nuen Bilbon. Bueno, interesgarria ere, kazetaritza. Bai, eta gainera idaztea pila bat gustatzen zait, eta orduan esan nion, kazetaritza arte dramatikoa horrengoela, ez? Esan nion, kazetaritza, probatuko dut. Nahiara, ez egin zerbait, egiteagatik, zer egin nahi duzu? Eta esan nion, nik ez dakit zer egin nahi dudan nire bizitzarekin, eta oraindik ez dakit ere. Baina, zehose argi badut, da antzerkia egin nahi dudala. Hori, horretaz damutuko ez nintzena, oso argi neukan. Eta esan zidan, suposatzen duen guztiarekin, zoaz Madrilera. Eta orduan lagundu ninduen, ekonomikoki Madrilera joan alizateko. Eta gero, bigarren urtean, nik egin dituen Agorart diru laguntzarako probak. Audizioak edo, ez? Bai. Agorart, hori da Nafarro Gobernuko beka daukan orain goizena edo? Nola? Nafarro Gobernuko beka horiek horrela ditzen dira? Bai, Agorart, hori da. Bale. Bai, daude arte eszenikoentzako 3, hor sartzen dela dantza eta antzerkia, eta hori, batxilergoa amaituta urte horretan, saiatu nintzen udan, hori eukitzen, baina ez nuen lortu. Ni oroitzen naiz, prestatzen nahi zinen monologoaz nik uste. Ezen Angelika Liderena, edo hori zen gero? Hori zen hartu nindutenean. Hori zen oso guai. Bai, hori asko gozatu nuen. Horria banekien gehiago zer zen. Neukan argiago estenatoki batean zer esan nahi nuen. Bale. Baina lehenengo urtean izan zen egin nuen La Gaviota. La Gaviota Txekhovena, bale. Bai. Eta orduan ez nuen oso ondo zehatu, edo ez dakit, eta orduan ez ziaten eman. Eta amak alata guztiz ere lagundu ninduen, eta gero bigarren urtean ja lortu nuen beka, eta egia esan da izan zen. Hombre, eske beka, ni ere beka horrekin joan nintzen Edinburgora, eta hor pasan nuen karrerako urte guztiak, baina, klaro, eske bestela... Ja, bestela amarekin hitz egiten dut, bestela ez dakit algo nuke Madrilen egon horren beste urte, bai. Ze zuzin egon zinen Madrilen 3 urtez Leytonen, ez? Ikasten. Bai, hori da, Leytonen, bai. Eta zergatik aukeratu zenuen Leyton? Izan zen pixka bat inertziaz. Igual sonatzen du gaizki, baina ez, izan zen, Resat, ez nuen ez da planteatzen ere, Leyton nabaitzean bai esan nuen, Resat, ez da, sarrera proba batzuk, ez? Baina ez nuen nire burua hor ikusten, Nola konparatu ditzazkezu Resat eta Leyton adibidez? Ez dakit, Resat azkenean ordu gehiago dira astean zehar, klase teoriko gehiago daude,
bai, hori esango nuke, zure bizitza nik uste horretara bideratuta dago gehiago Leitonen baino. Leitonen azkenean ikasle profila oso bestelakoa da. Igual lanean ari den jendea, beste ikasketa batzuekin, edo ja aktore bezala lanean ari dena, baina hala eta guztiz ere formakuntza jarrait bat izan nahi duen, izan nahi du. Orduan, bueno, ez dakit, ez dut ez da ere errezat asko ezagutzen, egia esan da, baina bai desberdinak direla nabaritzen dudala. Eta, bueno, ez nahi zagutzen, Leiton egitaz, nire koña, superpozik nago egin dudalako, eta baina bai, pentsatzen dut, sarrera probak niri atzera botatzen induten, baina orain perspektibarekin, igual gaizki pasako duzu momentu horretan, baina igual merezi du, si suena, suena. Claro. Horrela ikusten dut orain. Nahiko zorrotzak dira, sarrera froga horiek? Ez ditut egin. Pesadekoak. Sekula, ez. Baina entzuna da, ez? Horrelako nahiko zorrotzak direla eta gero baita ere... Jende pila aurkezten dela, igual aurkezten direla 300 pertsona eta badaudela 40 plaza antzerki testuala eta gestualen artean. Hori. Azkenean, nik uste jende asko aurkezten dela eta, sin más, jakin behar duzula beti, ez? Kastinen batean ere hartzen ez bazaituzte ez dela balio ez duzulako, baizik eta igual ez zen zure eguna izan, edo epaitzen zintuena, jazta, ez egon rollo berean, eta listo. Bai, ez, imaginatzen dut hori ikasi behar dugula oso argi izaten, ez? Bestela, sentitzen zara... Bai, totalmente. Ez ezko asko jasotzen duzu ofizio hontan, baiezko bat jasotzeko, ez? Bai. Eta hori ez zu nola kudeatzen duzu? Pare bat kastin egin eta gero oso gaizki, eta esan ez du nahi ara, tio. Zentratu zure burua. Ja esan nuen. Eta gainera ja nengoen, orain nagoen proiektuetan, kastina egiterakoan, sarrera kastin hori ireki dela proiektu bat baino gehiago goren atea, nik uste nuen ez nuela antzerkia egin behar hurrengo 3 urteetan. Ja zen, antzerkia hor dago, bestelako ikasketa batzuk egiten ari naiz unibertsitatean. Ari zara? Bai, ari naiz. Abitu. Eta orduan nengoen pozik, gainera ikasketa horietan. Orduan, jazta. Eta batean, claro, zoaz lasai, zoaz... Hori garatzen da askotan baita ere, ez? Pilo bat, tio. Lasai zaudenean eta, de repente, dices, ui ba! Bai, justo. Eta superondo, eskerrak horrela izan dela, eta... Karo, baita ere, antzerkian ez, asko nabaritzen da, disfrute hori daukazunean, ez, freskura hori, lasaitasun hori, eta jolastera ausartzen zarenean, ez, eta ez daudenean hor, uzkurtuta, ez, eta, karo, normalean, zure bizitzako kastin batera zoazenean, ezin duzu jolastu, ezin duzu disfrutatu zaudelako tensio horrekin, ez? Total. Eta orduan zer izara orain ikasten? Magisteritza ikasten ari naiz. Magisteritza ikasten ari zara? Bai. Eta distantzian edo? Ez, upnan. Upnan? Bai. Bale? Bai, gauza da, hau, ez dakit. Nik iaz egin nuen soziologia. Bale, Bilbon? Hemen ere. Hemen? Upnan, bai. Eta oso gustorago nintzen. Eta, magisteritzara pasan naiz, daukadalako burua, antzerki alde batetik, superargia daukadala, eta gero daude soziologia eta magisteritza, nire buruan ere asko gustatzen zaizkiara biak. Ke guai, hori oso guai da. Bai, oso guai, baina bizitza bakarra dago. Orduan, hasi nintzen soziologiako ikasketak egiten, eta magisteritzara pasa nintzen, eta oraindikan zalantzaz hori. Ez dakit biak egin nahi ditudan, magisteritzaina geratuko naizen eta hor amaituko naize dudan, edo pentsatu behar dut. Oso, ongi, bueno. Baina momentuz orain burua bai daukazula antzerkian, ez? A tope. A tope, bai. Ze kastina izan zen hori, ate horiek ireki zintuen kastin hori? Egin nuen kastin bat te diferentzia konpainiarako, martxoan, uste dut, edo apirilean, eta, sin más, konvokatoria iritsi zitzaidan WhatsApp batez, mitiko argazki bat, eta joan nintzen, eta esan zidaten, ze nintzen,
Bueno, ez ziaten esan zein zen plana, egin ziaten sarrera casting bat, nik sensazionarekin, baina, bueno, ez duzu uste, eta gero astetara deitu ninduten berriz ere, beste proba bat egiteko ja, bueno, geratu garen elenkoarekin, eta hor pizkat gure arteko konplizidadea ikusteko, eta ja, ba ez, batera lan egin aldugun edo, eta hori, eta castinga zen, oninen antzerkia egiteko, bai, onin eta antzerkiaren misterioa. Onin da Ibon Martinezen, Ibon Martin, barkatu. Onin da Ibon Martinen liburu zail bat, berak badauka helduentzako liburuak ere, baditu, eta gero aurrentzat hau daka, ez? Kolekzio bat edo, ez? Bai, eta hori da onintza da protagonista, eta gero bere kuadrillarekin doa, ez? Erik, Ainara, Aimar, Sara, eta abenturak bizitzen dituzte. Normalean, hori, lio askotan sartzen dira. Eta oraingoan, antzerkiaren lioan sartzen dira. Zein da zure pertsonaia? Ainara. Ainara. Bai. Ikusi zaizu, ez? Zonzu Ainara eta egin duzu horre jarre. Bai. Eta gustora, pertsonaie hori edo eraikitzen? Bai, egia esan da oso loka dago, eta gustoko dut hori egitea, tipa pixkat frikia da. Beti joa bere tabletarekin, informazio pila bilatzen, eta zerbait behar dutenean, hau nondik aterazten, honen historioa, eta posik, ez dakit, bai. Gainera bere antza dukadala esaten didate. Klaseak ematen ditut ere, antzerki klaseak aurrei, Garezko eskolan, eta esaten didate, ikasleek ere. Bere antza dukadala, bueno, haiek irakurtzen dituzte, liburu horiek. Claro. Ze guai! Bai, osea, izaten ari da, justo, ez? Osea, aurrentzako bideratuta dagoen obra bat egiten ari naiz, eta Claro, zuere hori lehen ezkontzan, ez? Esan duzun, interesa duzula, ez? Edo intentzio duzula horretan jarraitzeko. Claro, bai. Biak gustatzen dituzu, ez? Imaginatzen dut. Ez dakit, bueno, estrainua izan zen txikien dako, ez? Edo publiko irekiaren dako. Edo bakarrik lehenengo eskolen dako. Egin genuen probatxo bat ikastola batentzako, Fontella zen, eta gero egin genuen estrainaldia Gaiarren, Gabonetan, eta normalean joaten dira aurrak joaten dira haien gurasoekin. El publiko familiarrarentzat, ez, edo? Bai, hori da. Ze guai. Eta hori esan zen izan dela zure lehenengo proiektu profesionala aktoresa moduan? Bai, erabat. Bai. Eta nola sentitzen zara orain, edo esan duzu ez, orain ja aktore zarela esan dezakezula, ez? Baina ja, ez dakit, garapen atletik edo industria ja barrutik ikusterakoan, nola sentitzen zara? Bueno, aurkitzen ez, osea, orain dikan nola... Ez sentitzen naiz aktore nolabait hori egiteko aukera daukadalako. Ez, osea, konfiantza gehiago daukat egiten duenarekiko. Ere, behartzen zaitu horrelako proiektu batek errepikatzera eta bolak egitera, eta horrek eskarmentu ematen dizu edo ematen aldizu, badakizu urte batzuetan egongo zarela hori egiten eta horretatik ikasiako duzula. Eta hori esango nuke, bai, eta gero noski, osea, egia da, beldur handi bat dela ekonomikoa. Orduan, nolabait hori ere zure lana dela sentitzea ez, osea, hor ere, ardura bat edo ondo egitearen ardura ez, nolabait. Eta, tempo batzuk errespetatu beharraren ardura, horrelakoak. Eta dibidez lehen esan duzu, aipatu duzu, bigarren ez egin zenuenean Nafar gobernuko beka hoien froga, esan duzu, Angelika Lideren tekstua aukeratzen nuen, banekien gehiago esan nahi nuen eszenatoki baten gainean, ez? Eta horren, zer da zuretzat edo zer da
esan nahi duzun hori? Ba, a ber, bueno, kezkak, ez? Osea, nik uste hori azaleratu behar, osea, azaleratzeko beharra dagoela. Eta justo urte horietan, osea, Madrilen egonda, 18 urterekin buruak egiten dizula, arte dramatikoa ikasten, ez dakiz zer, ez dakizula nor zaren edo zer egin nahi duzun, edo bizitza zer den ikasten duzun, 40 urtez egon beharko naiz lanean, edo gehiagoz, nola, zoriontsua izango naiz, bapatean nik uste gauza asko apurtzen direla, ez? Osea, ilusio asko, igual debeatzen ez dituzula buruan, edo ardura asko datorkizu, etzen ekiela hartu behar zenuenik, eta horrek niri amorrua ematen zidan. Eta munduarekiko amorrua. Orduan, Angelika Lidl, Angelika Lidl gauza asko da. Ez nuke jakingo definitzen. Osea, nola idazten duen, niri eman zidan asko. Empatizatu edo zenuen bere tekstuekin? Bai, osea, emakume bezala ere, Osea, justo neukan bakarrizketa, bazen, hori, laputaren monologoa, hitz egiten zuela gizonekiko harremanaz, hori, nola esten gaituzten ere, bueno, ez dakit nola esan, osea, ez da ere ez dut egin nahi. Hori, estropeatuko nuke, osea, esaten badizut zer, bueno, sin más, intenta... Ulertzen baitut, ez? Batzuetan azaltzen duzunean tekstu bat, osea, azkenean ez, bueno, ez dakit ulertu zaitudan, baina tekstu dramatiko bat edo tekstu artistiko bat edo gauza artistiko bat zuretzat izan ez daikela zerbait, niretzat beste gauza bat, ez? Baina zu saiatzen zarenean pixkat hitzez azaltzen edo igual horren magia kentzen duzula, ez? Magikoa dena da tekstu potente bat. Bai, zure irist... Gainera nahiko poetikoa da tekstu hori, ez? Osea, ez da oso literarioa, bai hitz egiten duela oso argi eta garbi, putaren bakarrizketa bat dela, ez? Orduan horrelako zer den prostituzioa, zer den emakume baten, ez gorputza, saltzearena, ez gizonarekiko daukazun menpekotasuna, ez dakizer, guzti horiek bai jorratzen direla, ez? Baina ez da oso modu argi batean jorratzen, ez? Orduan, igual, azaltzen zaietzen zarenean, niri ere oraineko azaltzen nahi zait, ez? Eta ezagutzen dut nahiko ongi monologo hori, kentzen duzula, partzen duzula magia horrekin, ez? Bai, hori da, bai. Osea, argi daukadana, esan duzuna, ez? Osea, gizonekiko harremanari buruz hitz egiten zuen, zure burua nola ikusten duzun ere, osea, nik hori espresatzeko aukera esan nuen, ez? Eta emakume bezala horrekin konektatzeko ematen zuen eta egin nuenean Etxaurin, adibidez, gero gerturatu zitzaidan emakume bat negarrez, osea, esanez asko gustatu zitzaiola nola egin nuen, eta hori niretzat izan zen autoestimarako kriston subidoia. Azkenean nik ere hori egiterakoan, izan zen niretzat lehenengo aldia aktore bezala esaten nuela. Hau egin nahi dut eta... Hau egin nahi dut eta esaten ari naizena nirea da. Osea, esaten ari naizena ez bakarrik nirea nahiararena, Osea, ere, baina nirea da zentzu batean de... Honekin konektatzen dut, ez? Bai, eta mahai gainean jartzen ari naiz, errealitate sozial bat mahai gainean jartzea nahi dudana. Osea, gorpuzten, noski, emakume bezala eta pertsonaia horretatik, ez? Baina, ez dakit, ni aktore moduan kontatzen ari nintzela, sentitu nuen lehenengo aldia izan zen. Eta zure ustez, artea beti izan behar da gizartearekin konpromesu horrekin dagoen daukan zerbait? Diot, zure kasuan, zu sentitzen aktore bezala, zentzua zeukala monologo hori egitea edo, zurekin konektatzen zuelako, eta baita ere, gizartearen zerbaitekin konektatzen zuelako, zuretzat garrantzitsua zena azaltzea, azaleratzea, ez?
Beti izan behar da horrela edo ez du zertan? Ez dakit, osea, niretzat, bai. Osea, niri asko interesatzen zait hori. Eta nik aukeratu albanu, hori egingo nuke, eta gainera, gustatuko litzaidake antzerkiaz askoz ere gehiago jakitea, hori askoz ere hobeto jorratu ahal izateko, eta horrelako gaiek gehiago mugitzen naute, hori horrela da, nire bizitzan bi gauza horiek daude. Horregatik gustatzen zait horren beste soziologia ere, bai. Baina, bueno, izan beharko luke, gero, errealitatea ez, denetarik dago eta aktore bezala denetarik egitera behartuta zaude askotan, eta posik ere, honinekin adibidez aurrentzako antzerkia da, bai jorratzen dituela gai batzuk inklusioaren bueltan eta horrekiko harremana dutenak eta interesgarriak iruditzen zaizkidanak. Igual, ez da gai nagusia ez, eta ez da horretan pila bat sakontzen, baina hori hor dago eta egotea ere ondo iruditzen zait, gustorago sentiarazten nahu, ez? Eta hori, baina nago aurkitzen nire burua, ez? Sortzaile bezala, bai, erabat hori da gehien interesatzen zaidan, ez? Sortzaile bezala ere fintzen duzu zure burua? Nahiko zenuke zerbait egin, badituzu ideiak, baduzu proiekturen bat esku artean? Oraintxe bertan ari naiz proiektu askotan, eta sortzaile bezala, ez dakit, oraintxe bertan ez dut horrela ikusten nire burua. Konfiantza falta zait nik uste oraindikan. Eta esperientzia ere antzerkiaren lengoaiarekin desenvolbitu alizateko ez. Oraintxe bertan, niri sortzaile bezala nire burua ikusteko espazio bat eskaini dana da Ekida, kolektibo bata, eta bertan artistak juntatzen gara, eta hori pare bat horra egin izan ditugu, eta hor bai hartu behar izan dudala beste paper bat ez dena aktorearena. Igual gertuago dagoela aktore zuzendariarena edo zuzendariarena. Hori, azkenean baldintzat bakoitza jartzen dudakina, ez? Eta hor bai izan dudala nire burua beste gai horietan gehiago garatzeko aukera eta probatzeko ere, ez da lan erremuneratu bat, ez da soldatapeko lan bat, eta horrek ere ematen dizu askatasun gehiago. Nik uste zentzu batzutan igual ekoizpenaren zentzua ez dagoela hor, ez? Ez duzu produktu bat atera behar ez dakitze datarako eta saldu ez dakitzen moduan, eta ez, baizik eta, batzen garela arazo sozialez eta errealitate ezberdinez hitz egiteko, ez, indarkeria matxista, etxegabetzeak, gazte prekarioak, horri buruz hitz egiteko. Eta zenolako kolektiboa da hori, edo zenolako taldea, nor sortu zuen talde hori edo? Kolektibo bat da, hor artistak elkartzen gara, disiplina ezberdinetan antolatuta daude. Badago antzerkia, gero ere bertso saioak, literatura, webgune bat dago, nahi duenarentzat hor begiratzeko eta sakontzeko. Eta era horizontal batean antolatzen da, ez? Bakoitzak jartzen du daukana, eta era borondatezko era batean aurkezten gara hor, ez da soldatapeko lan bat edo ez du horrek mediatzen. Orduan bada errealitateari buruzko ideiak garatu alizateko forma artistiko batean elkartzen gara. Eta hori, Nafarroan Iruñan sortatzen ari da? Euskal Herrian. Euskal Herria mailan. Bai.
Baina imaginatzen dut, Euskal Herrian gertatzen dira, baina fisikoki nonbaiten elkartu behar zarete, ez? Bai, baina badago jendea Gasteizkoa, badago jendea Gipuzkoakoa, osea... Eta orduan egiten duzu mugitu alde batik bestera, edo... Bai? Osea, entxeguak normalean, leku zehatz baten egiten dugu, ez? Normalean Gipuzko aldean Donosti Zarautz, eta mugitzen zarete araño? Bai. Bueno, esan behar dut Nafarroa, osea, eske gauza ni bakarrik nagoela antzerki lan taldean. Vale. Gero dagoela, pues hori. Bertsoak, musika... Hori ez dut horren beste ezagutzen, Vale. nola funtzionatzen duen, baina bai, osea, nire asko tokatzen zaitu batea, eta egia esan da, nire lan taldea justo Nafarroakoa den bakarra naiz, orduan. Ah, bale. Zailago daukat, Nafarroan egonda. Bai, hasi nintzen Bilbon nengoela, orduan gertuago neukan. Claro. Eta zenbatero elkartzen zarete? Zaiztela, nahiko bidea. Bai. Osea, igual bi astetan behin batzutan astero. Benetan? Bai, asteburutan. Eta goten zara Gipuzkoara astero, iaia. Bai, baina gustoko duzu pila bat, porque vamos. Bai. Ez baldin badago soldatapean, eta... Bai, baina hori, osea, niri artista moduan garatzeko espazio bat eman dit. Osea... Claro, bai, azkenan, balantze bat aurkitu behar duzu. Ze oso polita da hori baita ere, baina, claro, gero bita jaioek pagatu behar dira. Baina imaginatzen dut bestearekin pagatzen duzula, ez? Hori da, osea, azkenean ez, osea, lan egiteak ematen dizu askatasuna, askatasuna bai, osea, gaitasuna, ez? Egiteko beste proiektu batzuk. Gehiago igual, edo zurekin goratzen dutela gehiago. Bai. Ez, edo egin nahi duzunarekin, edo sortu nahi duzunarekin. Bai. Osa, pixka bat, baitaren hartzen zu autu politiko bezala, edo, errealitate horien azalaratze hori, edo. Bai. Imaginatzen dut. Karo, eske, ni... Zuretzat zer da? Osa, adibidez, kasu honetan, ez? Artista bezala, edo. Lana bizitzeko, edo zure bizitza modua da, eta horregatik egiten duzu. Osa, beltzen duzu? Osa, egiten duzu antzerkia lan bide moduan bizi alizateko, edo zuretzat da zure bizitza, eta horregatik da lana. Ze, adibidez, nik uste beste lan batzuetan argi ikusten dela, ez? Pues, ni fabrikara batetara noa, goizeko 6etatik ordu biak arte, goiz ezen joanean, arratsalez edo. Eta jatzen zinetxera, eta, lan egiten dut, bizializateko, ez? Baina artearekin batzutan, igual ez dago argi, zure kasuan nola ikusten duzu asuntoa? Nik ez nuen pentsatzen, eta oraindik zalantzazko daukat, ea arteaz bizi aldudan. Vale. Osea, egia da oso mundu inestablea dela. Osea, azkenean daukazu, entxegu prozesu bat daukazu, ez? Obra bat entzat, ez dakizen bat hilabete edo. Eta gero zer? Gero boloen menpe zaude, baina zu alkilerra pagatu behar duzu, alate guztiz ere jan behar duzu, eta estres bat da, ez? Eta hor sartzen da ere, zer kontatuko dizut. Orduan, ez dakit, osea, ninago pizkat, ea zer gertatzen den, eta ea ez zer egiten dudan, eta bitartean ikasten ere, ez bakarrik bigarren aukera egonkor, hori existitzen baden orain txebertan gazteontzat egonkorrago den zerbait egiteko unibertsitate ikasketa batzuekin. Hori ere lantzen ari naiz, ez? Eta gustoko dudalako ere, Osea, oso pozik nako, eta gainera, hautatu nuen nahi nuelako horrelako ikasketak egin eta nire burua hor garatu ere. Baina zure erantzuna, zuri erantzuteko, osea, niretzat antzerkia, obviamente ez da berdina beste lan batzuekin alderatuta. Osea, nik igual egin barko banu beste lanen bat, egin izan dudana ostalaritzan edo dena delakoa, ez nau berdin betetzen. Osea, naiz eta soldatapeko lan izan, egia esan ez da proiektu berdina, ez? Eta gustoko dut antzestea eta asko disfrutatzen dut, orduan, bai. Zure erantzuna igual da ez dakit oraindik, ez? Bai. Eta interesgarria da esan duzuna baita ere, nola oraindik, porque nik uste gertatzen dela askotan, ez?
antzerkia edo horrelako arte bat ikasten dugun artean, ez? Helburua dela askotan horretaz bizializatea, ez? Baina badago momentu bat, no esaten duzu, bueno, edo ez. Osea, ez? Ze azkenean, bueno, niri gertatu zaidan momentu batean, ez? Hasi nintzela eta horretaz bizi nintzen. Baina ez nuen disfrutatzen. Ze, karo, baita ere, badago puntu bat non ari zaren igual hori egiten, baina proiektua ez zaizu ez duzurekin konektatzen, baina egin behar duzu, ze pagatu behar duzu, eta hori da aukeratu duzun bidea, ez? Osa, azkenean, hor geratzen dira movida asko, ez? Eta badago puntu bat, eta nik uste dut oso interesgarria komentatu duzuna, ez? Antzerkia egin dezakedala disfrutatzeko, eta disfrutatzen dudan heinean, eta betetzen hauen heinean, ez? Baina ez du zertan izan behar egiten dudan gauza bakarra, edo soldata bat ematen didan gauza bakarra, ez? Edo egin alitzazken gauza batzuk. Baita ere gertatzen da, pentsatzen dugula bakarrik hori egin dezakegula, eta gero baita ere bakoitzaren gaitasunak direla baita ere oso anitzak, ez? Eta interesgarria da puntu hori, ez? Eta gainera nik uste puntu horretan zauden bitartean disfrutatzen duzula asko zer gehiago, presio asko kentzen duzulako gainetik, ez? Bai, erabat. Osea, ni ondori horretara iritsi naiz, ere konturatuz lagun batekin hitz egiten nuen, bera ere aktorea da, baina psikologa da. Osea, psikologia ikasi du eta pirra ateratzen ari da. Eta esaten zidan, osea, niretzat antzerkia ez da aski. Eta nik ere hori errespetatzen dut. Ba, nik hori ere pentsatzen dut, Bai. Osea, eske nik ere planteatu nuen soziologiarekin edo, pues egia esan da beste gai batzuetan sakontzea eta ezagutzak izatea asko erakartzen nau. Eta, osea, dena gehitzen du antzerkian ez, osea, mitiko. Dena, osea, dakizun guztia gehitzen du eta ematen dizu beste perspektiba bat edo disiplina edo inteligentziaren bat daukasuna eta etzenekiena zeneukala. Bai. Eta altrebek batzuetan sartzen zara antzerki proiektu batean eta bukatzen duzu ez dakizertaz ikasten. Eta derrepentze egin zuten, eta nola dizu hori, pues egon nintzen antzerki proiektu batean eta horretaz ikasi da izan nuen. Ez ez inoz gertatu, edo, superinteresgarria, derrepente, cosa superarraroak. Baina, karo, izan behar baldin bazara, pertsonai bat dagoela ez egin hon, eta badakiela ez dakizerri buruz, edo igual zu adibidez zure pertsonai honetan, ez? Baldin badatipa bat tabletean ari dena ez dakizer bilatzen, igual badakizkizu horrelako gauzak, ez? Bai, hori da. Normalean, eta hori gertatzen da, interesgarria. Bai. Eta hemendik urte batzuetara, hitz egin dugu pixka bat denetarik, baina non ikusten duzu zure burua edo ez duzu ideiarik? Adibidez 5 urtetara, hemendik 5 urtetara. Idearik ez. Buah. Gainera, hitz egin dugu, duda askorekin ez, tarte ez. Ze antsietatea, bai. Osea, lasai nago, egia esan da igual lasai egi. Ez naiz horretan pentsatzen ari, oso estresatuta bizi naiz. Orduan, pues ikusiko dut, ez dakit. Osea, gutxienez daukat konfiantza esateko, pues dena delako agertatuko da, ez dakit. Osea, espero dut antzerkian munduan jarraitzea eta nahiko nuke dakidena baino asko, osea, ez dakit. Esperimentatu alizatea eta gauza gehiago egin alizatea eta espero dut horrekin lotura izaten jarraitzea. Eta hori, bai, eta bitartean erabakitzen, zer egin nahi dudan ikasketei dagokionez. Egia da, beste bide hori, daukazela hor irekita. Bai. Eta ni esan dizut, normalean etortzen zaretenok ekartzen zutela zerbait. Eta nik uste bai, antzerkiarekin lotuta, baina baita ere, zure beste ikasketekin lotuta, dagoen zerbait ekarri duzula, ez? Bai. Zuretzat oso garrantzitsua dena. Bai. Eta zer da? Da, subraiadore bat. Zakit non sortu zaio. Erori zait. Erori zaizu? Hemen. Oh, no. Subraiadore bat, baina behar dut horia izatea. Orduan. Bai? Bai. Beti dira horiak. Pertsonaia nagusia, bai. Begoro beste pertsonaien bat badago laranjaz egiten dut. Baina pertsonaia nagusia horia izan behar dut. Baduzu teknika ja, azpimarratzeko eta guzti. Bai. Bai, behar dut. Interesgarri, ez gainera batzuetan ere, ikusikizun batzuetan ez, badaude pertsonai bat baino gehiago egiten duzuna, ez? Bai, oninen bertan dauka. Oninen bai? Bai, bueno, eski ez ditut esan, baina, osea, igual kontatuko izut ze mobiltan. Kontatu bai? Pues nago oninen dela hori
aurrentzako antzerkia, familia guztiarentzat, eta bertan gaude, baitugu, Iruña herrian adibidez, martxoak 2 izango dugu dobletea gaztelaniaz eta euskaraz Atarrabian. Gero beste obra batekin nago, eta diferentziarekin ere, ez dago... Bale, diferentziarekin beste obra bat, bale. Bai, hori da ez dago kutsarik niretzat, eta nerabe eta helduentzako dago, eta jorratzen du hori, aniztasun sexuala eta genero identitateari buruz hitz egiten du. Esango nuke, hori jorratzen duela alde batetik, baina ez da gai nagusia edo importantzia gehien ematen zaion gaia, baina maitasun historia bat dela esango nuke, emakumeen artean, eta haien bizitza ikusteko aukera dago, eta nire ustez testua oso polita da, Maite Erredinik idatzita. Eta... Norekin zaude obra horretan? Celia Fanañaz. Bale, ezagutzen. Bai, eta honinen dago bera ere. Eta hori, eta Maite Erredin da zuzendari eta idazlea. Idazlea. Bai. Osa, zaude, bi proiektu horietan eta diferentziarekin, gero, kolektibo honetan hemendik arat? Eta gero, nire herri, herrian, ez? Herrian ez, Iruñan gaude. Baina herriko lagun batekin eta Iruñako lagun batekin egin dugu beste taldetxo bat, ari garena zuzendariarekin Laura La Iglesia, Butaka 78-ren zuzendaria, eta ari gara egiten obra bat, Nani de Julianena, El salto de las Tillansias. Joala bi emakume refuxiatu buruz iristen direla gizarte langile baten kontsultara. Eta bertan, haien egoeraren berri jakiteko aukera dago ere. Eta nahiko obra, proposamen aldetik ere estenikoki berezia, jendea dago lau paretetan, gertatzen da nahiko inmersiboa beraz. Estenoktokiaren gainean daude, estenografia oso soila da, ez dago askorik. Hori helduentzat baita ere zuzendua? Bai, hori helduentzat. Eta horrekin ere, oso pozik proiektua egiteko aukera izan dudalako. Hori ere, murgildun ginen, ez dakigu kobratuko dugun edo noiz, edo ea adina bolo egingo ditugun kobratzeko aukera ematen digutenak. Orduan, nago Piskat aventurara sartu lau proiektu horiekin, batzuetan ipuin kontalaria naiz ere. Ostras, bazaude nahiko atope. Bai, egia esan da bai. Ez dakizu printzipioz antzerki izango den zure etorkizuna, baina orain, zure oraina fijo. Oraina fijo. Porque lau proiektu badira. Bai, lau proiektu eta bai. Atope, pues nahi eramen animo. Eskerrik asko behar dut. Claro, estresatuta zaudela orain noretzen dut. Bai. Baina, disfrutatzen baldin bazaude, eta gainera guztiak, diozuna, sozialki oso potenteak, ez? Orduan, imaginatzen dut zentzu horretan ere disfrutatzen zaudela, ez? Bai, esan da bai. Ze guai. Ez dakit zerbait gehiago duzun esateko? Ez, en principioz ez. Ez, bestela joango gara bukatzen, baina azkenengo galdera egin dizu aurreko gonbidatuak. Ze eginten dugu joku bat beti. Vale. Orduan, hau, zuk erantzungo duzu, eta gero zuk egingo duzu bat urrengo pertsonaren dako. Ados? Itz egin dugu honetaz. Bai, Iaia elkarrezta osoa, baina mundu aldatuko zenuke eta nola? Intensa galdera, nahiko potentzia filosofika. Bai, tio, asko. Bai, mundu aldatuko nuke, gerrez gainezka dago mundu hau eta injustiziaz gainezka, tamalez. Oso panorama deprimagarria bizi dugu, ez dugu ikusten gu ere mundua bestelakoa izan daitekenik, antolatuta dagoen moduan baino, horren parte bilakatzen gara, ez, rueda horretan. Lehenengo galdera oso argi daukat, nola, Hor dago koska, ez? Hor dago koska, ez? Osea, hor deitzen du, nire ustez politikara deitzen du, ez? Politika mundura, eta hor, errealitatea analizatzeko
bideak daude, eta proposamenak soberan, eta, bueno, ez dakit. Gutxinaka. Eske... Gutxinaka aldatu barko dugu zen bestela. Bai, gutxinaka, baina... Suntsitzen baldin badugu bomba batekin gaizki. Bai. Hori ja gertatzen ari da. Bai. Bueno, pues horrela utziko dugu, eske bestela usatu gaitezke eta egin beste elkarrizketa bat, oso bat, honi buruz, bai. Pues emango dizut zuri eta emango zuterain Klariona eta ezabatzekoa. Bale, eta orain jarri behar dut eta ikusiko da zer jarriko dudan. Bai, erakutsiko dugu. Bale. Eske oso galdera intentsua jarri date, Baina izan daiteke gauza oso simple bat, Osea, hau, pertsona, hortik eman zaiolako, baina izan daiteke zera faldu zenuen atzo. Tan rikamente, Vale. Hau ja da, azkeneko galdera. Dakizun goza bakarra da artearekin lotuta dagoela pertsona hau. Osea, artearen munduan murgilduta. Baina, afaltzen du baita ere. Lasai. Vale. Ez dakit nola formatu galdera. Bai, Ez dakit zer jarri. Lagunduko zaitut nahi baduzu. Bai, lagundu. Jarri nahi nuen ea ze artista hila berreskuratuko zenuke berarekin afaltzeko. Perfectamente. Hila nahi baduzu jarri kakotxa artean, osea, parentesi artean, como ze artista, jakiteko bera. Ke guai, nik jakingo. Hila dagoena, nola esan dut berreskuratu edo... Bai. Berreskuratu. Espero letra ulertzea. Bai, bestela nik esango diot, lasai. Bai, bueno. Aurrek esan diate letra ona daukadala. Letra ona? Ze artista hilda dagoena berreskuratuko zenuke berarekin afaltzeko. Perfecto! Pues horrela utziko dugu gaurko elkarrizketa, mila esker etortzeagatik. Zuei. Eta zorte hon proiektu guztietan. Eskerrik A ber, yoga pixka batekin, ez dakit meditazio pixka batekin, guztia horrela eramaten duzu, nahiara. Mila esker. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.